Ale, hop, hemen txenago berriro ere. Adi egon zarete bideoan ikusitakoari, bai, seguru, zu ere bai, ez dakit banik. Beno, bada garaia gure pasabideetatik zehar bidaiatxo bat egiten hasteko. Prest, txintxo ibili, adi, taldean, errespetuz eta hori guztia baina batez ere argi, argi ibili. Ni begiratzen izango nauzu eta... Kontutan hartu amaieran mediategian tailertxo bat izango dugula hemen ikusi eta ikasitakoa praktikan ipintzeko. Aurrera ba, ni aurrerago itxaroten izango nauzue. Aurrera kuadrilla!